quan fusiltzak magai amulan. Urtero, bataz beste, 10 hizkuntza desagertzen dira munduan. Gaur egun hitz egiten diren 6.700 hizkuntzetatik erdiak desagertu egingo dira mendea amaitu aurretik. Nik uste 50 urtetik ona kokatu dezakegula euskararen berreskurapenaren aro bat. Eta badu bere garrantzi honetaz ohartzeak gu geunden puntu berean daudelako momentu honetan munduko herri indigena edo jatorrizko hizkuntza asko. Hiztunak bere hizkuntza ez du beste gabe uzten. Behartuta uzten du. Egoera sozialak laguntzen ez duelako. Gurasuen belaunaldia klabia da. Ze jaso deu momentu hartan, gabezi eta hutsune horiek aukera bihurtzeko gaitasuna. Sentitzen nuen behar nuela hori berreskuratu, behar nuela neria zela hizkuntza. Nire burasuak, nire aitatxi amatxik, eskaldunak eta ni ez. Euskara izan daiteke hizkuntza hiztunez kopuru mugatukoa, hizkuntza txiki bat, nahi baduzu, baina ondo antolatu eta artikulatu ezkero, bizitza nahiko normala euskaraz egin ahal izateko gai izan zitekela. Euskarak eta euskal kulturak azken hamarkadetan egin duten aurrera bidea aleginez, mobilizazioz, une pozgarriz, porrotez, ilusioz eta lanez betetako ibilbidea izan da. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta posta upadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara.